Kale nagusian berriro ere irailaren 8 batean aurten hiru aldiz pasatu da Jaizkibel konpainia bertatik, landabizikoan entseguan pasatu dira oraindik eta geroia desfilean eta gogorra izan da. Parte hartu duten gehienek onartu dute lehenengo jaitsiera bereziki oso gogorra izan dela, antolatua zegoen, plastiko beltzez bete dute kale nagusia eta txilibito antzeko txistu batzuk banatu dituzte eta txistu hotsak estali egin du, tapatu egin du Jaizkibelekoen musika eta gogorra izan da jaitsiera. Lehenengo jaitsieran bereziki jende asko negar batean jaitsi da, tensio handia izan delako eta ondorengo bietan ere plastiko beltzek kalearen bi aldeak bete dituzte, betiko alardearen aldeko pankarta asko ikusi ahal izan dira eta tentsioa agerikoa izan da. Aurten baginituen berritasun batzuk plastikoekin lotuta, Gipuzkoako Foru Aldundiak oharra atera du aste honetan, eskatu du plastikorik ez jartzeko Jaizkibel konpainiako kideen aurka, horri ez diote jarramonik egin, kontrakoa, iaz baino plastiko gehiago ikusi ditugu, eta iaz baino altuago ere bai, iaz ertzaintzak agindua eman zien kale bazterrean zeudenei gerritik bera jartzi izatela plastikoiek, aurten gerritik oso gora, burutik gora ere ikusi ditugu plastikoak, eta horren aurrean ertzaintzaren jarduna ez da beste mundukoa izan, identifikatu egin dituzte horietako batzuk, bideoz grabatu ere bai, baina haien kontrako neurri zuzenik ez du hartu. Izatez, ertzaintzaren aldetik, agente batzuk kalez jantzita bai, izan dira kale nagusian, eta bi agente, uniformea zeukaten bi agentek, ibilbide osoa grabatu dute. Hortik aurrera, irainak ere etengabeak izan dira, bai Jaizkibel konpainiako kideen aurka, bai kalean Jaizkibel konpainia animatzera etorri direnen aurka, eta kazetarion aurkako irainak ere etengabeak izan dira, guk geuk ere irainak jasan ditugu, oihu asko egin dizkigute, eta gure lankide batzuei kameretan eta erasoak ere egin dizkiete. Eguneko beste gai nagusi bat agintariak izaten dira, ordezkari politikoak nor etorri dan eta ausentziei ere erreparatzea. Eta, alde horretatik berritasun handirik ez da egon, emakunde eta ararteko etorri dira, gatazkaren hasieratik daude aldarri parekidea sustatzen, eta gero EH Bildu, Podemos, eta Podemoseko ordezkariak etorri dira, eta Denis Itxaso kultura diputatua ere bertan izan da. Eta gero EAJ-ko ordezkaritzarekin zer gertatuko zen, hortxe zegoen zalantza, Irungo alardea lehenengo aldiz ikusi genuen EAJ-ko ordezkaritza bat, Irungo udaletxean alarde mistoari ere harrera egiten, txalo egiten, eta kale nagusian ez ditugu ikusi, ez ziren ageri EAJ-ko ordezkariak, baina beste toki bat aukeratu dute egoteko, normalean ordezkari politikoak egoten diren tokitik aparte, ez da, sainduan, justu desfilearen amaierako tokian egon dira, antxe egon dira, zera, Eider Mendoza, Maria Eugenia Arrizabalaga eta Kerman Orbegozo etorri dira, txaloka aritu dira, eta adierazpenak eskatu dizkigutenean, esan dute, bizikidetzaren alde lan handia egiteko dagoela argi gelditu dela gaurko egunean. Eta balorazioei dagokienez, Jaizkibel konpainiak ez du noski balorazio honik egin, gorputzaldi txarrarekin, desfilea bukatu berritan eta atzera pausotzat jo dute kale nagusian aldizarrean bizi izandakoa, atzera pausotzat jo dute 21. mendean emakumeak soldaduz jantzita atera nahi izateagatik horrelako tratua jasan behar izatea herrian bertan, eta ertzaintzaren jardunari buruz galdetu diogunean, Oihana Etxeberri eta kapitainak aitortu digu, permisibitatea ikusi dutela ertzaintzaren partetik, espero zutela plastiko beltzen aurkako irmotasuna handiago izango zutela poliziek, kontuan hartuta azken urteetan ertzaintzak berak ebazpenean jasoa daukala eskaria plastiko beltzik ez dezatela jarri, eta aipatu dugun bezala, iaz agindua eman zitzaien kale bazterrekoei gerritik bera jartzeko plastikoak, aurten gerritik gora jarri dituzte eta ez da haien aurkako neurririk izan. Atzera pausa beraz, 2018ko Hondarribiko alarde egunean, irailaren 8an, eta emango du hurrengo egunetan ere zer esana.